Iazko abenduan aterazen argitera Ondarru Mask karatula. Bermeoko txosna batzordeak sortu zuen asmakizuna bermeotarrek euskeraz egiteko. Umorez heldu zioten gazte bermeotarrek hilabete pare bat lehenago, UEMak Bermeoko eta Ondarroako euskararen erabilerak aztertuz egin zuen txostenari. Ondarroan, 169%-ek dakite euskaraz eta beste hainbestek erabiltzen dute. Bermeon berriz, 183%-ek dakite euskaraz, baina 123%-ek soilik hitz egiten dute. Gazteen artean, 182%-ek egiten du euskaraz Ondarroan, baina Bermeon, 115%-ek soilik egiten dute. Berria bizi Bermeon izan da, egoera horri buelta emateko bermeotarrak egiten ari direnaren berri emateko. Gu, bueno, bost langile gara, bosta gara euskaldunak eta gure lehenengoko hitza beti doa euskeraz. Ez ahozko komunikazioan bakarrik ez, baizik eta barruen, bai kartelak, bai indikazioak, horrek geureak diranak beti euskeraz imiten dugu. Bai gazteen erabilera igual hobetzeko, gauzena egiten da gitxinaka ba, sare sozialetan, batez be Facebook eta Instagramen, sarri-sarri euskerazko sarrerak igo. Horran uste dugu, ba, bueno, gazteen arten be bai, ba, euskera izateko erraminta, komunikazioa. Guk kluber 25 urte darugu eta orduen saiatuten garana aldan neurriz den da balde batetik gure entrenatzaileak danak izatie euskaldun zarrak edo geizena bentzat. Zer guk pentsatzen dugu, ba, bueno, kirola praktikatzen duzun orduan, ba, zuk erabiltzen duzuen hizkuntzen arabera hori garrantzitsua dela. Eta gero be bai, umekaz, batez be txikitzuenakaz dakoien harreman zuzena entrenoetan eta holan, ba, izatea euskeraz. Gero be bai, aurtean saiatu garana da purbet gure sare sozialetan, euskera be agertzen. Ez zai ezetia notizizek ateratzen dugusenak gazteleraz bakarra baizik eta gitzien ez elebitzen edo euskerari lehentasun emonda. Hobetu beharreko kontua daukaguna da, ba, batez be nagusienak animatzen da benean ba, beste talde bat, oza, gure taldeko beste kide batzuk eta holan, ole erabiltzen dabila. Eta hori ba, aldatu egin behar dugu, eta hori izango lekeen aurten dales gero 25. Urte urrena, ba, bueno, hori sartzea eta ole moduan ez animatzea euren taldekideak, baizik eta bestakit beste zozer bilatu eta horrantze etzun da. Oin dela bi urte hasi ginen txosna eredu barriz egaz, ba, erabaki gendun, sortuko gendule txosna batzorde bat, ba, hori, jente anitxe gonbidatuz, eta ba, bakarrik jai eredu euskaldune, herrikoie, eta bermatu gure gendulako, eta ba, gure ezetan eredu horregaz segidu gure gendulako. Hor sortu zen, era normal baten euskera zeitzi, eta ikusi gendun, ba, horretan Bermeoko jaizek irauten dagoen 15 egunetan, ba, gune horretan, ba, mundu guztia biltzen zela era normal euskeraz, hemen danotakigu, bai hori, bai basan gune bat, ba, jentiek horrazuteko, ba, ez dakit, disposizio hori ekuitzi zauena, ez da, ba, euskeraz ibiltzeko. Gu hori konturetu ginena da, batuten ginenean, danok itzen gendule, hori elkargunietan danok itzen, ibiltzen ginela euskeraz, eta badakigu, ba, gure ba, kuadrien nuklearratan eta ba igual hori joera hori ez dakule hainbeste, ba ez dakit. Bai batuten ginenean, ba lortuten gendule. Orduan gure asmoa da ez da erresa bez, bakigu, bai hori, joera horri urte guztien aguantati. Zerbitzu iraunkor bat daukagu, ezta? Merkatariei eta ostalariei ematen diegun zerbitzua da, ba euskera idatzi ahal izateko behar diran testu guztiak eta itzulpen maketatuak egiten ditugu, kartelak egiten ditugu. Turismo alorrean ere ari gara UEMarekin batera lan garrantzitsu bat egiten. Badakigu, herri euskaldunetara turistak euskeraren bila ere badatozela. Orduan, ba, bueno, hori guretzat ere bada albiste ona eta beste alde batetik ere bada ba, lan egiteko hildo bat ere markatzen digu, ezta? Ja, orain dela urte pilo bat UEMan sartu ginenetik, berari esker, ba, administrazio guztize euskeraz erabiltzeko moduen deko garregunien lan egiten dugu, bai ahoz eta bai idatziz danok euskeraz. Guk euskeraz egiten dugu, orain dela urtietatik, gure referentzia hori da, eta ondo moldatzen gara, eta espero dugu, ba, herritarrape bai holan ikustiegeu eta animatzie eta horrela izati.
Egia da, bueno, ba hor erabileran jarraitzen dugu kezkatuta, baina egia da baita ere modu aktibo batean lan eginez, ba pentsatzen dugu horri buelta emon altzaiela. Ikusten duzue, ez dago iturarik aldatu ezin litekeenik, eta Bermeon buru belarriari dira horretan. Ez dute ondarru mask baten beharrik, euren abaita euskaraz egiteko Bermeo mask berriak.